Santuak gogora dakartzagunean aldareetan irudikatzen ditugu, baina geure hirietan bizi eta kalez kale ibili ziren, beren atzetik joanez gero, lehen begiratuan txiki diruditen gauzak benetan oso handiak direla ikusiko dugu. Zeu ere santu izan zaitezketa, aurkitu goiargia portantos.es atarian. Azaroak 9 Elizbarrutiaren eguna. Gaurko programan, Elizbarrutiaren egunari buruz hitz egingo dugu. Eta gaur egunan, Elizak gogoratzen gaitu zu ere santu izan zaitezkela. Gure gotzain Fernando Prada Ayuso gogoratzen digun bezala, aurtengo Elizbarrutiaren egunak oso esanai berezia du. Batetik, gure Elizbarrutiaren sorrearen 75 urteurranea ospatzen ari gara. Eta bestetik, Frantzisko aita santua zenak deitutako jubileo urtearen itxaropenen erromez, azken txampa hurbiltzen ari gara. Hau da, eskerrak emateko, etorkizunari konfiantzaz begiratzeko eta kristau elkarteekin dugun konpromisoa berritzeko. Gaur, guri dagokigu, Eliza bizia eta itxaronpentsua izatea, bere misioaren eta sostenguaren erantzunkide alegia. Denok egin dezazkegu ekarpen bat, denbora, otoitza, bertan egotea, sormena, baliabide ekonomikoak, dena da garrantzitsua, eta dena da beharrezkoa ebangelioa gure lurraldean iragartzen jarraitzeko. Pertsona askoren eskubaltasunari esker, Gipuzkoako Elizak aurrera darrai bere pastoral gizarte hezkuntza eta misio lanarekin. Jarrai dezagun beraz, fedea jaso baliatu bere berri ematen, eta denekin bidegile izan nahi duen Gipuzkoako Eliza hau elkarrekin eraitzen. On Fernando Prada Ayusok zer azpimarratzen du Elizbarrutiaren egunean. Eskerrik asko, bihotzez hainbeste parrokia eta Eliza legin egiteagatik, zuen otoitzagatik, doaintzengatik eta konpromisoagatik. Jaunak bedeinka gaitzala bere espirituaren indarrez, benetako itxaropen erromez garen aldetik, fedean, karitatean eta misioan bat eginik bizi gaitezen. elizagipuzkoa.org webgunean ere aurkitu ditzazkezu kartela, aldizkaria eta liturgia mintxotakantu egun honetarako. Ere, Madriletik etortzen den bideoa. Eta hori oso garrantzitsua da gaur egun gogoratzea eta lantzea. Horregatik, Santu Duatxo Benegarrita Jainkoaren zerbitzariak gogoratzen izateko pastoral orientazioak webgunean aurkituko dituzu. Ondoren, evangelizazio katekesi eta katekomenantzako gotzain batzordeak prestaturiko Jainkoaren maitasunaren irekiak buruzko materiala dago ere. Hau dago zuzenduta aurrei, nerabei eta alduei. Ere prestatu dugu atal bat deitua Santu Gipuzkoarrak, non San Ignacio, San Martín, Domingo Ibáñez Erkizia Santua, San Miguel, Candida Maria Jesusen historiak aurkituko dituzu, eta pixka bat santu guztien egunan gogoratzen genuen bezala, jakitzea nola kokatu gure pausoak, mundu batean non batzutan, gure irudia da dena oso azkar joala, baino benetan gure historiari begiratzen badiogu, izugarrizko tresnak dauzkagu guk ere santuak izatzeko 21. mendea. Gotzainaren mezua. Anai arreba maiteak, aurten Elizbarrutiaren egunak oso esanai berezia izango du guk guztiontzat. Donostiako gure Elizbarrutiaren sorrearen 75 urteurrena ospatzen dugu. Frantzisko aita santua zenak, oroimen zorintsuak dituzako 2025ko jubileo urtearen baitan, eta itxaropenean erromez lelopean. Eskerrak emateko, etorkizunari konfiantzaz begiratzeko eta kristau elkartearekin dugun konpromisoa berritzera konbidatzen gaituzten bi arrazoi. Jubileoaren testiguru honetan, Gipuzkoako Elizbarrutia mundu mailako Elizaren aurpegi hurbil eta zehatza dela jabetzen gara. Hemen, lurralde honetan, evangelioa iragarri, ospatu eta bizi izan da mendeetan zehar. Laiko, apaiz eta erlijioso asko eta askok bere bizitza eman dute fedea guztiengana heldu dadin. Gaur, guri dagokigu Eliza bizia eta itxaronpentsua izatea, bere misioaren eta sostenguaren erantzunkidea. Egun hau aukera aparta da gure euskerona adierazteko Elizaren bidez jasotako on guztiengatik.
hitza sakramentuak, akonpainamendua, fedea estzea, karitate partekatua, eta gure lankidetza aktiboa eta konprometitua berritzeko unea ere bada. Denok egin dezakegu ekarpenen bat, denbora, otoitza, bertan egotea, sormena, baliabide ekonomikoak, dena da garrantzitsua, eta dena da beharrezkoa ebangelioa gure lurraldean iragartzen jarraitzeko. Pertsona askoren eskubaltasunari esker, Gipuzkoako Elizak aurrera darrai bere pastoral gizarte, hezkuntza eta misio lanarekin. Komunitate ahulenak edo baliabide gutxien dutenak, denon artean ehuntzen dugun Elizbarrutiko elkartasun sari honi esker, sostengatzen dira. Nire eta Elizbarruteko kuria osoaren alegin irmoa da, pertsonei eta komunitatei zerbitzua emateko lan zehatz bihurtzen diren ekarpen kontu emate gardena. Gardentasun bide horretan, Elizari gardentasun dan horretan laguntzen dion erakunde batek ere aintzetsi gaitu. Aleginak merezi du, eta horretan aurrez goaz. Jubileo urte honetan, Elizaren kide izateak poz berrituaz gozatzera animatzen zaituztet, bidean dagoen jangoikoaren herri bezala nortasuna sendotzen jarraitzera eta gure Elizbarrutiko elkartearen bizitza norberarena bezala sentitzera. Jarrai dezagun fedea, jaso baliatu, bere berri eman eta denekin bidegile izan nahi duen Gipuzkoako Eliza hau elkarrekin eraitzen. Eskerrik asko bihotzez, hainbeste parrokia eta Eliza ahalegin egiteagatik, zuen otoetxeagatik, doaitzengatik eta konpromisoagatik. Jaunak bedeinka gaitzala bere espirituaren indarrez, benitzako itxaropeneko erromez garen aldetik, fedean, karitatean eta misioan bateginik bizi gaitezen. Son muchas las personas que han vivido su fe y han hecho cosas extraordinarias. Santos, santas, beatos, venerables, siervos de Dios. Pero ninguno de ellos lo hizo pensando en llegar a un altar o aparecer en la página de un libro de historia. Lo hicieron porque ese era el camino que Dios les mostraba en su corazón. Ahora son ellos quienes nos guían en ese camino. Y si les seguimos, lleguemos hasta donde lleguemos, habremos hecho algo muy importante. Porque cosas que pueden parecer pequeñas en realidad son muy grandes. Ayudar a quien lo necesita, como Santa Teresa de Calcuta. Enseñar lo que sabemos, como San José de Calasanz. Ser un ejemplo de esfuerzo, como el venerable Antoni Gaudí. Compartir esperanza, como San Carlo Acutis. Por eso celebremos juntos a todos esos hombres y mujeres que cada día nos inspiran para llevar una vida de santidad. Porque tú también puedes ser santo. Busca tu inspiración en portantos.es. 9 de noviembre, Día de la Iglesia Diocesana.